Kaixo, egunon, unben lan azitxe dugu dugu. Gure taldean, Jon, Xabi, eta ni Marcos gaude. Hasiko da, Jon. Gu badakin gugu, ume batzuek txiketatik lan egin behar dutela, eta ez direla eskolara duaten. Bere familiak ez dute diurik, eta horregatik ere ez dute arroparik, janaririk, urik, etxerik, eta hor. Bidean ikusi dugun planak hauek izan dira. Zapatak garbitzea, kalean dirua eskatzea, adreiluak egitea, meategietan lan egitea, eta abar. Inoiz ez dugu lan egin. Gure gurasoak dirua daukate, eta behar duguna ematen digute. Horain nik azalduko ditu datu batzu. Inkesta bat egin diegu pertsona helduei. Hauek ere resultatuak dira. Emakumeen 15 izan dira. Gizon 11 izan dira. Lanean hasi ziren batez besteko adina. 14 urte, 7 hilabete izan dira. Gehien ere banatzen diren lanak hauek izan dira. Langileko lanak, lantegiko lanak, dendetan eta etxeko lanak, umea, zaintza, etxeko garbitasuna, laguntasuna eta abar. Hilabetero irabazten zuten batazbesteko dirua 106 € ziren. Eta azkenik, Xabierreko Marin historia kontatuko dizut. Oma, 14 urteko neska da Afrikan bizi da, bere familiarekin. Zazpine barreba ditu, bere da nagusia da. Ez da eskolara lan asko duerako. Ne barreba zain du behar du, urakatzen eta bere familiari lagur behar du lurra lantzen. Oso gutxi lo egiten du eta jaten du. Beraz, bere bizitza ez da ona. Bere ne barreba batzuk lan egiten dute. Zapata garbitzen, eta prostituzioan, eta euren bizitza oso gora da.